negozio turistikoari ez esateko eta Mercader S18ko auzokideekin elkartasunez mobilizatu gara. Duela zenbait hilabete, Mercader S18ko auzokideek salatu zuten Bidaurre Group enpresak etxetik bota nahi dituela. Bloke osoa pisu turistikoz betetzeko. Eta jazarpena erabiltzen ari zela horretarako. Bidaurrek bere helburua lortuzkero, beste 11 pisu turistiko izango genituzke Aldezarrean. 30 etxe bizitzatatik gutxienez bat turismora bideratuta dagoen auzo batean. Turismoaren negozioak langile klasearen bizi baldintzak kaskartzen ditu. Bizitza garestitzeaz gain, lan baldintza prekarioak bultzatzen baititu. Eta gainera, turismoaren negozioak sare komunitarioak suntsitzen ditu. Eta klase elkartasunerako aukerak murrizten. Kaixo lagun, kalearen oi hartzuna, lau haizetara zabaltzen jarraitzeko, egin zaitez bazkide. Horren aurrean guk argi daukagu. Langile klaseak izan behar du etxe bizitzen gaineko kontrola. Guk geuk erabaki dezagun modu arrazionalean eta bakarrik gizartearen beharra kontuan hartuta nola antolatu nahi dugun etxe bizitza. Eta behin betiko atea ixteko etxe bizitzaren bidez patrikak betetzeko aukerari. Horren bestez, klase gisa antolatu behar dugu auzoan ere. Instituzioetatik kanpoko antolakuntza indartu. Horrela bakarri lortuko baitugu gure interesak defendatzea. Elkartasuna gorpuztu behar dugu Mercader S18koekin. Bai eta antzeko egoerak izaten ari diren beste guztiekin ere. Borrokan jarraituko dugu etxe bizitza kalitatezkoa, doakoa eta unibertsala izango den gizarte baten alde. Eta bide horretan, Bidaurre Group, Hotel Tres Reyes, Clavao, Tu Apartamento eta gainerako espekulatzaileak aurrean izango gaituzue. Negozio turistikoari ez, espekulatzaileak kanpora.